Gauza bat askotan ikusten duzunean, azkenean naturalizatzen duzu. Eta familia baten errepresentazioa ikusten duzunean, azkenean familia bat dela uste duzu. Bai? Horregatik, gauza interesgarri bat egin daitekena ikusentzunezkoen aurrean espiritu kritiko bat edukitzeko, eta hau da, inkluso ikasleekin egin daiteken ariketa bat, da rolen, eta kasu honetan ja generoan sartuko naiz, genero rolen aldaketa bat. Besterik gabe gizonaren aldean, edo tokian, emakumea jarri eta emakumearen tokian gizona jarri. Bai? Eta ja gauzak arraro suertatzen hasten dira. Ja ez dira innatural, ze ja ez ditugu hainbestetan ikusi horrela.